Kasu honetan, potentzia langari dagokion Hamilton-Darren autofuntzioak eta autobalioak aztertuko ditugu. Hau da potentzia langari dagokion energia potentzialaren grafikoa, kasuetan guk aztertuko duguna. Ikusten duzuenez, energia potentziala 0 da, minus infinitutik 0ra, gero 0 eta ako tarte horretan daukagu konstantea dela, V0, bere balioa da V0 eta positiboa, eta gero atik aurrera, atik infinitora, baita berriro 0 dugu. Beraz, daukagu, azken finean, barrera bat. Bueno, barrera idealizatua dugu, ze tarteka konstantea dugulako. Zergatik dugu konstantea? Esan genuen, ez? Azken finean, gero, Schrödinger ekuazioa garatzeko, errazago egiten zaigulako. Baina, hemen aterako ditugun emaitzak, nolabait aplikagarriak izan daitezke gero beste barrera fisikoki errealizableagoa danan aplikatu alizateko. Orduan, hemendik aterako ditugu ondorio interesante batzuk, eta ondorio horiek erabat aplikagarriak dira beste barrera bat daukagunean. Interesante da hemen, aztertzea daukagun kontutan hartzea, daukagun barrera horren zabalera adugula, eta klasikoki lehenengo ze espero dugu? Bueno, portaera ere aurrekoan gertatzen zitzaigun bezala, segun eta zein den daukagun energia, zein den partikularen energia. Hau da, esate baterako, partikularen energia V0 baino txikoa bada, demagun hause dugula, lehenengo kasua, ala V0 baino txikiagoa, orduan, kasu honetan, eskerrektitatuaren partikula bat, bere abiadura konstante izango da, ze tarte guzti honetan energia potentziala konstante dugulako, eta 0 dalako, eta honetara iristerakoan, barrerara, langara iristerakoan, ezin da eskumara pasatu. Ze pasatu ezkero, orduan energia zinetikoa negatibo izango litzateke, eta orduan hori ezinezkoa da. Orduan, ze gertatzen da, errebotatu egiten duela, eta eskerrerantz joango dala. Hori izango litzateke, portaera bat. Beste portaera diferentea izango genuke, energia V0 baino handiagoa denean. Kasu honetan, ze gertatzen da? Bueno, eskerrantza datorren partikula bat, energia zinetiko batekin, konstantea izango du, gero barrera iristerakoan energia zinetikoa aldatuko da, txikitu egingo da, eta kasuetan berak izango duen balioa justu energia eta energia potentzian arteko diferentzia izango genuken, eta barreran zehar energia zinetikoa konstantea mantenduko da, eta gero ja berriro barrera zeharkatuta gero, justo hortxe duen energia potentzialen balioa lehen barrera baino lehen zeukaren berdina denez, orduan izango duen energia zinetikoa hasieran zuenaren berdina izango dugu. Eta nola ez, partikula guztia pasatuko lirateken barrera hori. Hori da, espero genezaken bi emaitza. Nolabait, interesantea da baita aztertzea zein den daukagun indarra, honi dagokion indarra da minus energia potentzialaren x-eiko derivatu partziala, beraz, tarteka konstantea denez, hemen daukagun indarren ekarpena 0 eta A puntuetan bakarrik izango dugu. Eta horren balioa Diraken deltarekin dago erlazen duta. Horren balioa izango da V0, minusarekin, minus V0 delta x, hori dugu lehenengo ekarpena, izatez, jardezakegu zuzenean, bere adierazpena, ez dugu esan jarri behar, bere adierazpena izango litzateke, minus V0 delta x, eta gero, hemen beste Diraken delta bat izango dugu, gehi V0 delta x minus A puntuan zentratuta. Kasu honetan daukagun langa hauz ez dago zentruan zentratuta, baina berdin dio, horrek ez dauka inolako eraginik. Beraz, egiten badugu, indarrari dagokion grafikoa, holako bat izango genuke. Diraken deltaren grafikoa egin alba dugu, orduan lehenengo eta behin daukagu. Hemen, Diraken delta bat, puntu honetan, justu negatiboa dana, eta gero A puntuan beste Diraken delta bat izango genuke. Puntu horretan justu infinitorantz. Eta beste guztietan nulua izango genuke. Hau da daukagun indarra. Kuantikoki zer da gertatzen dana? Horretarako, badakizue, Schrödinger ekuazioa aztertuko beharko dugu, eta aztertuko ditugun kasuak, aurrekoetan bezala, bi hauek izango dira.